Donostian, gerra sirena batek egunero jotzen du. Ez du arriskurik, izan ere, soinu horrek, hiriaren nortasuna eta mende bat baino gehiagoko tradizio baten biziraupena irudikatzen du. 19. mendearen amaieran, kanoi txiki bat zegoen Gipuzkoa plazan, eta egunero, eguerdiko 12ak jotzean, eztanda egiten zuen. Kanoiaren gainean zegoen lupa batek eguzki izpien argia metxara bideratzen baitzuen. Hala jakiten zuten egunaren erdira iritsiak zirela. 1930ean, El Pueblo Basko egunkariak tradizioaren lekukoa hartzea erabaki zuen. Edabideak sirena bat jarri zuen bulegoaren goialdean, Garibaikalean, eta horrek ordeztu zuen kanoikada. El Pueblo Basko joan ondoren, Garibaikaleko lokalura denda emblematiko bihurtu zen, Relojeria Internacional. Erloju dendaren jabe berriek sirena bertan mantentzea erabaki zuten eta egunero ordu berean alarma jotzeaz arduratu ziren. Hasierako urteetan eskuz aktibatu behar bazuten ere, gaur egun prozesu hori automatizatuta dago. Gehiago jakin nahi baduzu, egin atzera begira.